Nafarroko iparraldean jarraitzen dugu, Zangotzako merindadean zehazki, Orreaga eta Auritzberriren artean dagoen Auritz herrian. Ikusi duzue Auritz herria zelako polita den, baina bagoaz Nafarroako beste txoko batzuk ere ezagutzera. Herriaren amaieran, baina herrian barne, gaur Auritzberri. Esaten dute leku bat ezagutzeko hilerria bisitatu behar dugula. Zergatik, informazio asko lortu dezakegulako. Adibidez, zenolako sinesmenak zuten, sinboloak ikusiz, edota zenolako klase sozial mota bizitzen gizarte horretan, tunben tamaina edota diseinua bakarrik ikusiz. Hemen aurkitu dezakegu euskal kulturan hain ohikoa den sinboloetako bat, eta da 6 petaloetako lorea.
ibaiaren oinetan aurkitzen gara, Orreagatik 3 kilometro, eta Iruñatik 52 kilometrora dagoen Urrobi kanpinean. Auritzberrin dago kanpin hau, beraz, goazen ikustera zer eskaintzen diguten. Kaixo, Jon. Kaixo. Zer modu zaude? Ongi. Konta iguzu, nor zaitugu? Bueno, hemen gaude Urrobi kanpinean. Ni naiz pixkat arrerataz arduratzen izena. Eta, bueno, daukagu hemen Auritzberriko kanpina. Beraz, Auritzberrin kokatzen gara. Bai, Auritzberrin gaude, zakitena, bueno, Horregatik 5 kilometrotara gaude. Zer nolako zerbitzuak eskaintzen dituzue? Bueno, mendiko kanpina gara, daukagu pixkat partzelak jendentza, bungaloak, ere bai logelak, eta, bueno, gero umeak eta egoteko zerbitzu gari ditugu. Poltsiko guztietarako tarifak dituzue? Bai, daukagu tarifak, kanpineko tarifak pixkat merkago direnak, eta gero ere bai daukagu bungaloak eta pixkat bakoitza bere tarifen barruan egon dezatela. Eta harrerari dagokionez, turistikoki, harrera handia duzue? Bai, bueno, hau beti bezala eguraldiaren araberan eta, baino nahiko harrera ona dugu. Espainiar aldetikan Alicante, Valencia jende asko dator, eta Europatik Holanda asko. Eta gero hemen Euskal Herrian Gipuzkoako jende ugari eta orain Bizkaiako jende asko ere mugitzen da. Esan daiteke agian sari garrantzitsu bat izan duzuelako? Izan daiteke, bai. Azkenean beti ikusten da ez, da jendea begiratzen du ere bai. Ez dizut galdetu, baina zenbat urte zaramazue kanpinarekin? Kanpina hau ireki zen orain duela 36 urte, 82an. Gurasoak ireki zuten eta beste bazkideekin, eta, bueno, 36 urte ja. Eta beste motatako zerbitzuak ere badituzue instalazioetan? Bai, bueno, baukagu ere bai jatetxe bat, nahiko jende etortzen da jatetxera, zonaldean nahiko fama dauka, eta ere bai, hori, oso harreman ona daukagu eta jendea bai etortzen dela. Eta etorkizunaren aldetik, ez, epe labur eta luze baten ere, baldituzue erronkarik? Bueno, azkenean, uste dugu horrelako toki bat turistikoa da eta beti baduka irtera ona eta espero dugu urte asko zen segitzea. Primeran, animo lanarekin eta segi eutxi gogor. Oso ongi. Beste bat arte, Jon. Bale, agur. Gero arte. Zer moduz? Ongi. Bueno, aipatu iguzu, nor zaitugun? Bai, Joseba Martinez naiz, eta, obrai berean baratze jatetxeko arduraduna naiz. Eta, sukaldean lan egiten dut, eta hola esen. Noiztik daramazu hemen lanean? Txiki-txikitatik, soldata jaso horretik ere lan egiten nuen. Bai, bi familia gara, eta, ni beti egon nahi sukaldean, eta gero hortarako ikasi nuen, eta orai, hortan nabil. Zer da jatetxe honetan eskaintzen duzuena? Badugu pixkat denetarik. Egierran, guten poderioz joan behar izan dugu pixkat gure eginkizuna moldatzen, eta badugu karta, menua ere badugu, menu asteburukoa, egunez ere edo astetartez badugu beste menu bat, gero badugu amarretakoa, gosariak denetarik ematen dugu, pintxoak ditugu, pixkat denetarik eta bezero alik eta nolabait zabalena hartzeko moduan, ez? Kanpineko jendea etortzen da, baina baita ere suposatzen dut edozein pertsona etorri daitekeela jatetxe hontara. Bai,
Egia erran, hemen gainera gure zonaldean, asteburutan eta bueno, bakantzetan eta kanpoko jende asko etortzen da, baina hemen lan asko egiten dugu ere zonaldeko jendearekin, eta baita ere betiko ez dakit ospakizunekin, bai erromeriak direla, edo jaunartzeak, ezkontzak ere eman izan ditugu, eta bueno, talde pilo bat ere, esan nahi dut familia bazkariak eta holako gauzak, eta bueno, ohitua gaude eta jende nahiko etortzen da zonaldetik ere bai. Konta idazu, plater bereziren bat balduzue? Bai, azken aldian ere bueltatxo bat eman genion betiko jardunari, egia da etxeko janari egiten dugula, baina duela 4 urte hola hasi ginen hemengo jakiekin pixka bat gehiago lantzen, eta adibidez egin dugu risotto bat, onjo eta trompetilla beltzak edo horrekin egindako risotto bat, eta oso harrera ona izan duen platerra izan da, eta ordutik hor dugu, eta jendeak asko eskatzen du bai. Harrera aipatu didazu, zelako harrera du jatetxeak baita ere? Ona, egia erran azkeneko urteetan gero eta jende gehiago etortzen da, bai gure eremutik, Pirineoko alde hontatik, eta baita ere kanpotik, beraz oso konten gaude, eta segitzeko gogokin. Etorkizunera begira, erronkarik alduzue? Bai, pixka bat orai arte segitu dugun urratsei, norabidean urratsak ematea, gehien bat, pixka bat gure elikadura burujabetzaren inguruan kokatzen gara, esan nahi dut tokiko produktuei garrantzia emanez, eta alik eta kontaktu gehien edukiz tokiko laborariekin eta beltzainekin, ez. Eta orduan hemengo haragia, baita ere mendiko fruituak eta hemengo barazkiak ere probestuz, eta pixka bat ukitu modernoago bat emanez, aldugun enean beti gure bezeroak ere kontuan edukiz. Aipatu ez dizudan, eta gure ikuslei esan nahiko zenien zerbait aipatu ezazu? Besterik gabe, gure zonaldera etortzen bazate, jakizue hemen gaudela, Baratze jatetxea, Urrobi kanpinean, eta parada ederra izango duzuela, bai gozaltzeko, bai askaltzeko, bazkaltzeko edo afaltzeko, ez? Eta hemen egongo badera, besoak irekirik, zuei harrera hona emateko, besterik gabe. Osongi, hoiz izan da guztia, eskerrik asko, ni etorriko naiz. Bale. Beste bat arte. Bai, beste bat arte. Auritzberriko inguruetan gaude, zehazki Garralda bidean dagoen Jakun sagardotegi ostatuaren kanpoaldean. Esaten duten bezala, haragi eta arrain goxo-goxoak prestatzen dituzte, beraz, goazen barrura ea zer kontatzen diguten.
Kaixo, Mikel. Haupa, kaixo. Zer modu zaude? Ba, hementxe. Asteburuari begira. Bueno, asteko eta behin. Nor zaitugu? Bueno, ni Mikel naiz, Gipuzkoarra, Giputxa hemen esaten duten bezala. 14 urte daramazkit hemen bizitzen. Eta, bueno, pixka bat etorri nintzenean, hemen APS ez beste guztitik egin nuen. Hasieran euskara irakasle bezala, gero mendian, eta bazen proiektu bat edo, hemen eskualdeetan, bai Aezkoa eta bai Erroren artean, ziren gutxiengo zerbitzuak, okindegia, ferreteria, holakoak pixka bat zentralizatzea aldera, poligono hau egin zuten, ez? Orduan aukera ikusi genuen, bizimodu bat atera zitekeela bertatik pixka bat, tabernatxo bat eginda. Kontua da, gero krisia sartu zen, krisiarekin etzen ezer egin eta zeudenak ere batzuk itxi behar izan zituzten. Eta azkenik, pixka bat ikusi genuen, azkenean turismoak baduela indar pixka bat. Eta batez ere hemen ondoan kanpina izanik eta bar, Gipuzkoarrak eta orduan, Gipuzkoarrak eta bastante etortzen direnez, sagardotegiaren kutsua ematea erabaki genuen. Eta, geroztik horrek salbatu gaitu pixka bat. Eta zer da eskaintzen duzuena? Hemen bi motatako zerbitzu daude. Bat esango genuke urte guztiko bertako jendearen erabilpena, normaleki goizetan gosariak, pintxoak, modu hortarako historiak. Eta gero asteburuetan batez ere, edo uda partea ez baldin bada, pixka baia sagardotegiko menua. Eta sagardotegikoaren barruan, kanpotar desente etortzen denez, egiten duguna da osorik eskaini ordez menu osoa, batzuei galestia eruten zaielako, besteei gehiegi jaten dugula pentsatzen dutelako, egiten duguna pixka bat desglosatu. Orduan ez dugu behartzen menua jatera, baizik izuk nahi baduzu entxalada bat eta txuleta baian, edo tortilla baian bakaliauna eta beste zerbait, pixka bat horrela funtzionatzen dugu. Esan daiteke poltsiko guztientzako aukera dagoela hemen? Hori da, bai. Zuk neurtzen duzu, jaten hasi aurretik, badakizu gutxi gora beraz ze gastatu behar duzu. Beraz, ni etortzen baldin banaiz, ikusten dut hemen zure atzean salda, farriero, tripakiak, txorizangoak, etxeko kroketak denetarik eskaintzen duzuela, ezta? Bai, etxekoak, benetan etxekoak, edurnek eginak, Garraldako eskolak bereamak erakutsia. Eta bai, pixka bat kasualita moduan, pikatzeko, eta hori ere, esan nahi dut hori lagundu alduzu sagardoarekin, edo txuletarekin, edo pixka bat zuk egiten duzu zure menua. Eta harrera, ona da duzue, jatetxean? Hobetzen ari gara. Mundu guztia bezala akatsak izan ditugu, eta pixka bat bidea aurkitzen. Eta nik uste orain mejoratzen ari garela, hobetzen ari garela, bai. Etorkizunera begira, zelako erronkak dituzue? Erronka hemen irautearena da. Zeren azken finean eskualde hauetan oso jende gutxi bizi gara, eta hori, azkenean gobernuetatik dugun laguntzak berdin da Iruñako Plaza del Castillon egon edo hemen egon, eta hemen azkenean 6 hilabetetan egin behar duzu urte guztiko lana, zeren negua luzea da, eta neguan oso zaila da hemen bertan bizi garenokin aurrera ateratzea. Orduan, pixkat, itxi gabe urte osoan ireki eta mantentzea izango zen helburu nagusienetako bat. Aipatu ez dizudan, eta gure ikuslei esan nahiko zenioken zerbait, esateko aukera ematen dizut. Parajeak zoragarria direla, iparraldearen mugan gaudela, Iruñatik Orreaga edo Donibane Garazira bidean, eta hori, hemen gaudela, nahi dutenerako, eta aurrez deitzen badute, oraindik eta goxotasun gehiago zaten dituko ditugula. Eskerrik asko. Zuei, mi esker. Beste bat arte. Vale.